Amona, prest daude? Baina zer egin behar dut? Zu, lasai egon, jarraitu niri, ados? Konforme. Ea ba. Prest. Grabatzen. Kaixo denoi, ongietorri aitortu bera. Zer modu zaudete? Osondo! Begira, jende asko eskatu bit. Eta azkenean, hemen duzue, nire Amona. Amona, agurtu jarraitzaileak. Kaixo, kaixo. Amona, nire YouTubeko lagunek zu ezagutzeko galdera batzuk prestatu ditut. Galderak? Ze galdera? Oso errazak dira. Hasteko, zure izena. Nire izena? Baina hori zuk badakizu? Bai, baina zuk erantzun behar duzu. Nire izena Juanita Odriozola da. Hurrengo galdera, zenbat urte dituzu? Basea. Hori ez da galdetzen. Dira, Amona, esan. Ai, 70 urte ditut. Zure janaririk gustukoena? Babarrunak. Zuk prestatzen dituzun babarrunak ez da? Bai, hoxe. Oso goxoak egiten ditu. Pelikularik gustukoena? Baina, ez dakit ba? Bai, handia. Ze polita. Zein musika mota gustatzen zaizu gehien? Trikitia. Eta zer iruditzen zaizu nik entzuten dudan musika? Ufa. Ez zait gustatzen. Zarata. Bona, azken galdera. Azkena? Ze azkar? Ondo pentsatu erantzuna. Irla bakarti batera joango zara. Zer eramango duzu? Ai, ama. Ez dakit ba? Zalantzari gabe, nire biloba. Amona! Ikusi duzue, munduko amonarik onena da. Hau izan da gaurko bideoa. Gustatu zaizue? Ba eman, like eta arpidetu. Agur, hurrengora arte! Agur, eskerrik asko denoi!